Urdaibai Bird Centerrek kateak zabaldu dizkio gizarteari. Lehenengo bizita egunean Arteagako ikasle talde bat eta Gernikako nagusi talde bat joan dira. Josu Madariaga ingurumeneko foru diputatu ere zentroan izan da. Ikerlariek eta zientzialariek egindako lana ezagutarazteko ere ireki dira zentroko ateak. Egindako ikerketa lanekin batera, zentroko zabalkunde zientifikoko teknikariek ikus-entzunezko baliabide ugari sortu dituzte, eta heldu zaie jendaurrean erakusteko ordua. Horrez gain, zirkuitu ornitologikoa egokitu da 2 behatokirekin, eta leku horietatik Urdaibaiko paduretako hegaztiak ikus daitezke. Urdaibai Bird Centerrek ez du parekorik Europan. Zentro berritzailea da eta erreferentea da ingurumen heziketaren arloan. BBK, Aranzadi eta Bizkaiko Foru Aldundia batzen dituen hitzarmenaren emaitza da 2011ko udaberrian inauguratu zen proiektu hori.